Bizkaialdean kontrolpean da Herenegun Balmasedan piztu zen sutea. Bizkaiko Aldundiko mendi zerbitzuek adierazi dutenez, haizea eta lur lehorraren ondorioz zabaldu da sua. Suhiltzaien eta basozainen artean 100 lagun inguru aritu direlarik gau osoan. Aldundiko mendi zerbitzuen arabera Bizkaian behintzat sua ez da gehiago edatuko. Dagoeneko 500 hektareatik gora kiskalitu suteak lehen kalkuluen arabera. Goizaldean zakar jarraitu du haizea gainera eta sua eragindako mugen barnean mantendu da. Euskalmeten arabera ordea arratsalderako baretuko da haizea, beraz egoera hobea izango da. Arabako mugatik gertu dagoen baso batean piztu zen sua, Arbalitzan Herenegun suak 3 baserri kiskali ditu eta gutxienez 12 familia etxetik atera behar izan dituzte. Balmasako kiroldegia prestatu dute lagun horiek hartatzeko. Familia guztiak itzuli ahal izan dira behintzat oraingo zaien etxebizitzetara, bat izan ezik. Gainera Burgosko probintziara ere iritsi zen sua. Horrezain Bizkaiarekin mugakide diren Bortedo eta Antuñano herrietako biztanleak ere ebakuatu behar izan dituzte bart. Arratsaldeon guztioi, Aiarade Urreta kazetaria izandako goizean Balmasedan azken berriak jasotzeko, beraz laster helduko diogu bueltan gaiari. Izan ere lehenago bada beste lerrobururik aipatzeko. Ipar Euskal Herrira begira 3 egunez Marieniako laborantzalurrak okupatu dituzte. Eremu horretan aurrera eraman nahi den eraikuntza proiektua salatzeko. Gainera, larunbat goizean manifestazio jendetsua egin zuten kanbon, laborantzalurrak ez unki lelopean, manifestazioaren amairan Lurzaindia elkarteko Marise Kasenaut bozera maiak nabarmendu zuen, kalitate handiko lur horiek babestu beharra dagoela entzun. Gure helburu nagusia da hazten gaituen 10 lugaren zaintzea eta etxaldeen mantentzea lugalde untan. Marieniako lur biziki onak dira laborantzarako eta behin artifizializatu onduan betiko galduak izanen dira eta ez dira gehiago azkurri emaile izanen. Bestaldetik Arabako Mahastiak sormarkarekin ardua merkaturatzea nahi duten upategiak behin-behineko baimena dute dagoeneko. Honek esan nahi du Hego Euskal Herrian eta Espainian soilik saldu dezaketela euren ardoa. Muga horietatik kanpo saltzeko Europak onartu behar duen baimen ofizialaren zain daude upategiak eta artean AFAK eta Azti Fundazioak aztertu dituzte baldintza agiriak eta baieztatu dute Europako araudiarekin bat datozela. Ines Baigorrin, Abra elkarteko zuzendaria. Teniendo en cuenta que el envío del expediente a Bruselas se retrasó muchísimo por parte del Ministerio, ¿no? Más de los meses previstos, casi 9 meses. Bueno, esto lo que hizo fue ralentizar el proceso de solicitud del permiso nacional transitorio que fue hecho pues, el 7 de julio. Agosto, periodo vacacional, estaba un poco previsto que este año fuese muy complicado. Merkatariak krisian dira, salmentek bera egin dute, kostuek gora eta kontsumitzaileek erosteko ahalmenak galdu dute, baina hori eta sektorean dagoen arrakala digitala kontuan hartu gabe kostu gehiagotara behartuko ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak tiket bai sistemaren bitartez. Hala salatu du igande honetan mintzat Donostiako kaleetan dendartean elkarteak, tiket bai horrela ez leloarekin eguerdian Foru Aldundik abiatu zen manifestazioan. Hilabeteak daramate ogasun sailarekin harremanetan sektoraren ikuspegia azaltzeko eta ez daudela sistema ezartzeko moduarekin ados esateko. Diotenez, trantsizioa behar bezala egiteko bitartekorik jarri gabe ezarriko du tiket bai Aldundiak. Sistema honek denbora segurtasuna eta datuak kenduko dizkie merkatariei eta software hornitzaileekiko erabateko mendekotasuna sortu. Horrek esan nahi duen guztiarekin azken orduko aldaketarik gertatzen ez bada, derrigorrezkoa izango da sistema datorren azoraren batetik aurrera. Ostera finantza adituak, hala nola pentsioen BBVA Institutua, Espainiako Bankuko zuzendaria eta komunikabide ezberdinetako ekonomia atalak pentsioen errebalorizazioa inflazioarekin lotzeagatik protesta egin dute. COE patronalak ere ez du soldata loturarik nahi benetako KPI-arekin eta horrela pentsioak eta gazten baldintza eskasak kontra jartzen dituzte liskarbila. Inflazioak soldatekin, pentsioekin eta etekinekin zerikusirik ez balu bezala sumindu egiten dira 8%.
bosteko igoeragatik, baina faktura elektrikoen ehuneko 200 baino gehiagoko igoera defendatzen eta justifikatzen dute. Bada pentsioen eta KPIaren arteko harremana izpide Ana Mezo pentsioen mugimenduko kidea izan dugu gaur gurean gonbidatu nagusi gisa. Izan ere, erakunde pribatu eta publiko askok pentsiounei eskatu diete erosteko ahalmenaren zati bat galtzea onartzeko. Entzun jarrian nola iritzion horri Mezok. Mugimendutik ez gaude bat ere konforme esaten dan horrekin, ezta? Eta gu jarrituko dugu KPI errealaren araberako igoera eskatzen. Eskatzen, erosalmena asko galdu da, eta, esate baterako, 1.200 euroko pensioa duen pertsona batek, 2000 igezko urtean, 21, galdu zuen 500 euro ingeru, ezta? 2022an, urtengo urtean, ikusiko dugu zelan aplikatzen diran gauzak, eta ikusiko dugu azaroan segertatzen dan. Erreburuekin jarraiki adinekoak izpide COVID-19 izurriak hilgarritasun tasa altua utzi zuen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zahar etxeetan. Kutsatutako 5 adinekotik bat zendu zen, gaitzaren ondorioz bada kutsatze eta heriotza horien inguruko datuak bildu ditu Eusko Jaurlaritzak txosten batean eta hilgarritasun tasaren eta zentroetako langile kopuraren arteko lotura berretsi egin du. Gurean Aintzane Orbegozoela sindikatuko Gipuzkoako zahar etxeetako arduradunari galdetu diogu gaiaz eta bestak beste momentuz autokritika egin ez dela salatu du. Gipuzkoako diputazioak egin zuen txosten batean ere, 2020ko abenduan egin zuen txosten batean, han adituek argi esaten zuten erlazioa ratioena eta kalitatearena hain zela relazio handia, berrikusi egin behar zela, hau da, ratioak gehitu behar zirela esaten. Baina ikusten duguna da, txosten hauek pasa egiten direla, eta autokritikarik ez dela egon, ze autokritika egiteak zaintza sistema eredua bera kuestionatzea ekarriko luke, eta arduradun politikoek hori da zuzen nahi ez dutena. Egungo zaintza sistemaren inungo kuestionamendurik egitea. Gizartarloko gaiekin jarraiki, hezkuntza legearen zirriborroari dagokionez, kezkatuta eta etxita dagoela adierazi zuen larun batean hezkuntza plazara taldeak Bilbon egindako agerraldi batean. Izan ere ez duten espero akordioaren oinarrizko atal batzuk aldatzea. Era berean hezkuntza burujabetza aldarrikatu dute eta bide horretatik positibotzat jo dute Eusko Legebiltzarrean adostasun politiko zabalarekin apirilean itxitako hezkuntza akordioa. Hala ere azpimarratu dute akordio horretan zehaztasun eta anbizio gehiago falta zirela. Badira hainbat elementu positibotzat hartu daitezkenak. DBH amaitzerako ikasleek lortu beharreko euskara maila B2an zehaztea, edota ikastetxeetako hizkuntza proiektuei ematen zaien tratamendua. Baina ez dago zehaztapenik eta batez ere, helburua betetzeko ez bide, ez baliabiderik ez da aipatzen. Horrez gain, lege zirriborroak atal honetan ingurune soziolinguistikoak aintzat hartuko direla azpimarratzen du. Baina akordioa jasotzen zuen gutxiago duenari gehiago emanez filosofia desagertu egiten da. Eguneko Erreburuekin bukatzeko ordea kiroletan hasi da munduko euskal pilota txapelketa Biarritzen 5 kontinentetako 36 selekzio lehiatuko dira 19 modalitatetan, baina ez denez ofiziala ezin du parte hartu nazioarteko euskal pilota federazioak antolatutako txapelketa ofizialean. Beraz, euskal pilotariek Espainiako, Frantziko edo atzerriko beste selekzioren batekin jokatzea dute nazioarteko txapelketa ofizialetan aritzeko modu bakarra. Guztira 90 euskal pilotari arituko dira Biarritzen, Espainiarekin, Frantziarekin, Ameriketako Estatu Batuekin, Txilerekin eta Kanadarekin. Hori salatu dute igandean Agilera Jai Alai pilotalekuaren aurrean munduko txapelketaren irekiera ekitaldiaren aurretik. Euskal pilota selekzioa kolektiboak antolatu du protesta, mundiala bai, Euskal Herria ere bai, eta inposaketarik ez ofizialtasuna lelopean. Han bertan egin duten hitzaldian Inaut Etxeberria pilotariak hartu du hitza. Hark gaitzetsi egin du Euskal Herriari selekzio ofizial bat izateko eskubidea ukatzea. Utzi dezatela inposaketaren bidea eta errespetat dezatela kolektiboki, nazio modura eta individualki euskal pilotarek gisa dagokigun eskubidea eta behingoz onar dezatela Euskal Pilota Federazioa bazkide gisa beste nazio bat bezala. Biarritz,
Euskal Herria 2022 ekologiaren 23, Euskal Pilota Selekzioa kolektiboa, mundiala bai, Euskal Herria ere bai, inposaketarik ez, ofizialtasuna. Asteleneko lerroburuak hauek heldu diezaiegun eguneko argazkiari Bizkaialdean kontrolpean da eren egun Balmasedan piztu zen sutea Bizkaiko Aldundiko mendi zerbitzuek adierazi dutenez. Haizea eta lur lehorraren ondorioz zabaldu da sua. Ehun suhiltzaile eta basozain inguru gau osoan aritu dira lanean eta suak kontrolatu dute goizaldean zakarrantzera zirauen haizeak, baina ez atzo bezain bestea Aiaradur eta lankidea hurbildu da eremura. Balmasedako sutearen egoera kontrolatuta dago. Larunbatean piztutako sua kontrolatzea lortu dute bart gauean lanean egon diren 100 suhiltzaile. Hala ere, momentu honetan oraindik lanean jarraitzen dute 50 suhiltzailek eta horren adierazle da hidrohegazkinak ikusi ditugula hemen kontrolgunetik. Pero bueno, somos optimistas porque bueno, como decía, el incendio está controlado, está bien perimetrado. Y vamos a confiar en el trabajo de los bomberos y las bomberas. Momentu honetan, perimetroa kontrolpean dago eta ez da gehiago edatuko, ez da gehiago sutea zabalduko. Baliteke oraindik ere haizearen eraginez, oraindik hemen haizea egon badagoelako, ez atzo beste, baina badago haizea. Baliteke barruan, perimetro horren barruan, haizeak oraindik han eta hemen zerbait biztea, baina hori kontrolpean dago baita ere. Ez dago arriskurik beraz sutea edatzeko, ez da gehiago zabalduko. Hori Bizkaialdean. Badirudi Burgos aldean oraindik ere bizirik dagoela sutea eta badira Bizkaiko baliabideak bertan laguntza ematen, badira baliabide materialak eta baliabide personalak ere. Entzun dugun modura Burgosko probintziara ere iritsi da sutea ala Bizkaiarekin mugakide diren Bortedo eta Antuñano herrietako biztanleak ere ebakuatu egin dituzten. Orain begiak Burgos alderantzira, hango fokuak baitu arrisku handien, Jaurlaritzak baliabide materialak eta pertsonalak bidali ditu aran, hain zuzen 50 suhiltzaile inguru dira bertan lanean, bart gaueko taldearen erdia. Balmasedako sutea kontrolatuta dago eta jakitera eman dutenez gainera, sua ez da gehiago edatuko. Hala ere, lehen balantzaren arabera dagoeneko Bizkaian soilik 500 hektareatik gora erre dute sugarrek. Gainera, 3 etxebizitza erre dute sugarrek eta hori horietako bakar bat zegoena habitatuta. Baso suteak Zaia eta Gordesolako udalerrei ere eragin die. Hala ere, Bizkaiko sutea kontrolatuta egon arren, gehien kezkatzen duena Espainiako Burgoseko fokua da. Burgoseko probintziaren iparralderaino iritzi baita sua eta bertan ez dago kontrolatuta sua. Egoera horrela, Kastilla Leongo gobernuak laguntza eskatu dio Jaurlaritzari eta momentu honetan 50 suhiltzaile daude bertan Burgosen lanean. En este momento tenemos varios focos que estamos atendiendo. En la zona suroeste, en el límite con Castilla y León, con Burgos concretamente, se está trabajando, se está apoyando a los medios que tiene Castilla y León. Se está, pues en la zona de Angostura. Y repito, se está trabajando en ello y si disponemos de más medios les ayudaremos porque nos han solicitado ayuda. En lo que es Vizcaya, la zona vizcaína, pues tenemos focos en la zona izquierda, en la margen izquierda y en la margen derecha de Cadagua. Todos ellos están controlados, no extinguidos. Egoera oraindik aurki da suaren jatorria baieztatzeko Aiaradurretak azalduko digu zertan den ikerketa. Balmasedako sua larunbatean piztu zen eta bazirudien kontrolatuta zegoela. Hala ere, larunbat arratsaldeko haize bolada indartsuek berriro piztu zuten sutea. Edonola ere, momentu honetan Bizkaiko sutea kontrolatuta dago eta Jaurlaritzak jakitera eman duenez, abian da ikerketa suak zer eragin duen jakiteko. Hori bai, adierazi dutenaren arabera, momentuz goiz da hipotesiak emateko. Txantxarekin honetan elkarlanean dabiltzan kidego guztiak, jotak dabiltza, arrazoiak zergatiak eta bilatzen eta egon daitezkeen pista guztiak arakatzen eta kontrastatzen. Beraz, oraindik ez dugu horri buruz ezer aurreratuko, goizegia delako, baina ikertu egin behar da, zerk provokatu duen sutea,
eta, bueno, ikerketak emaitzak eman ala, partekatuko ditu zuekin. Arabako mugatik gertu dagoen baso batean piztu zen sua berez Arbalitzan, Arabako suhiltzaileak ere aritu dira sua itzaltzeko lanetan, izan ere suterik ez, baina haize ufada gogorrek kalte ugari eragin dute Gasteizen. Haize bolada gogorrek kalteak eragin dituzte Gasteizen. Apurtutako zuhaitzak, eroritako adarrak eta haizeak eramandako edukiontziak izan dira kalte nagusiak. 124 kilometro orduko haize boladak zenbatu ditu Euskalmetek, eta larrialdi zerbitzuek 302 gorabera erregistratu dituzte. Haize bolada gogorrek eragindako arrisku egoerak artatzeko zuhiltzaileek, udaltzaingoak eta ertzaintzak abizu ugariri erantzuna eman behar izan diote. Guztira, haizearen ondoriozko 302 gorabeheraren berri eman dute Araban. Suten bueltakoak ala ziurgabetasunak markautako testuinguru batean, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak iragarri du Eusko Jaurlaritzaren 2023ko aurrekontu proiektuak 14.000 milioi euroren langa gaindituko duela, lehen aldiz bere ustez aurrekontua ausarta eta antiziklikoa izango da, eta 4 eurotik 3 gastu sozialera bideratuko dira osasuna, hezkuntza eta gizarte babesa. El proyecto de presupuestos para el año que viene supone un nuevo paso para consolidar las bases económicas y sociales que nos permitirán afrontar un año muy difícil. Será un presupuesto que superará por primera vez los 14.000 millones de euros. Será valiente y anticíclico. Por una parte, mantenemos la prioridad social, destinando más de 3 de cada 4 euros a los servicios esenciales de salud, educación y protección social. Vamos a primar además la respuesta al reto demográfico y el impulso de la estrategia de emancipación juvenil. Por otra parte, vamos a seguir apoyando la reactivación económica y la generación de oportunidades de empleo. Nueva Ekonomia Forumak bere hitzaldi sortari ekin dio berriro, eta azken urteetan bezala Iñigo Urkullu lehendakariaren hitzaldiak ireki du denboraldia. Ekonomia izan du gai nagusi, baina galderetan danetariko gaiak jorratu ditu. Autogobernuarena adibidez gogorarazi du bihar 43 urte beteko direla Gernikako estatutuari buruzko galdeketa egin zenetik, eta esan du denbora horretan guztian estatutua ez betetzaren dinamika nagusitu dela. Bada Gernikako estatutuaren urteurrena ospatzeko PSek ekitaldia egin du gaur goizean Gasteizen, bertan Eneko Andueza idazkari nagusiak trukerako moneta beharrean kohesiorako tresnak gisara aldarrikatu du estatutua. Gehituta sozialistek Euskal Autogobernua eratu eta sakondu nahi dutela. Uko egiten diogu kontzeptu zahar eta sektarioari. Alegia, lurralde bakoitzak nortasun bakarra duela. Estatutuak euskalduna ulertzeko modu bakarra eraiki behar duela. Guk autogobernua defendatzen dugu. Nortasunaren aukera askea bermatzen diguna. Hori da erabakitzeko benetako eskubidea. Bakoitzak bere izateko modua aukeratu ahal izatea, bere nortasuna ulertu ahal izatea. Eskubide hori, gehiengoen jokoan ez ezik, gutxiengoen eta legearen errespetuan ere oinarritzen da. Gai zaldatuta, igandera arte biak kanpesinako hainbat erakundeetako ordezkariak izan dira Euskal Herrian, emakumeak izan dira batez ere biak kanpesina ezagutzera eman dutenak. Euskal Herriko ordezkariak ordea elikadura burujabetzaz osnartzeko resistentzia haziak jardunaldietan izan dira. Hor bestak beste elikagaien prezioak izan dituzte hizpide, eta gurean gaur David Lopetegi Bizilur elkarteko kidari galdetu diogun zein diren uneko erronkak. Ekoizpen eredu ezberdin bien arteko talka dago. Alde batean badekogu ekoizpen eredu agroekologikoa, tokiko ekonomian eta tokian tokiko ekoizpenaren oinarrituta daudela, eta gero bestaldetik dagoela ekoizpen eredu globalizatua, erabat industrializatua dagona. Horrek nora garamatza? Azkenean ekoizpen eredu jasangaitz batera, azkenean egin behar duguna da ekoizpena berlokalizatu, Euskal Herriratu eta ahalik eta gertuen elikagaiak ekoitzi eta kontsumitu, ezta?
Eta aipatu dugu azterketa eginda Arabako Mahastiak sormarkaren baldintza agiriak Europako araudia betetzen du. Horren bestez babestutako jatorri deitura berriak oinarri legala badu Arabako Foru Aldundiaren eta Hazi elkartearen arabera. Ordea Arabako Mahastiak sormarkak ez du planteatzen euren baldintza agirietan Errioxako sormarka eta izendapen berriaren erabilera bateragarri egitea. Izan ere Errioxa izena ez da dokumentu osoan aipatu ere egiten. Arabako Mahastiak sormarkak lehenengo aurrera pausoa eman du, Eusko Jaurlaritzako behin-behineko baimena jaso du. Hala ere, berandu ailegatu da eta 2022ko uztak Errioxako izendapenarekin merkaturatu beharko dute. Prozesuak ez ditu espero zituzten epeak bete, baina atzerapen hau Abra elkarteak aurreikusi zuen. Teniendo en cuenta que el envío del expediente a Bruselas se retrasó muchísimo por parte del Ministerio, ¿no? Más de los meses previstos, casi 9 meses. Bueno, esto lo que hizo fue ralentizar el proceso de solicitud del permiso nacional transitorio, que fue hecho pues, el 7 de julio. Agosto, periodo vacacional, estaba un poco previsto que este año fuese muy complicado. Orain Arabako Mahastiak sormarka berriarekin ardoa azaldu nahi duten upategiak baimen ofizialaren zain daude. Eusko Jaurlaritzak argi utzi zuen behin-behinekoa zen aurreko astean aldizkari ofizialak jaso zuena. Ibilbidea beraz ez da oraindik amaitu eta Europatik baimena ailegatu behar da. Arabako Foru Aldundiak eta Hazi Fundazioak aztertu dute izendapen berriaren baldintzagiriak. 6 urte behar izan dituzte dokumentua osatzeko, eta azterketa horren arabera baieztatu dute baldintzagiriak Europako araudia betetzen duela. Dokumentuak ez du esaten Errioxako sormarka eta izendapen berriaren erabilera bateragarria izango dela. Izan ere ez da Errioxa izena aipatzen baldintzagiri osoan. Bertan zehazten da zeintzuk izango diren egingo dituzten ardoak, nola landuko dituzten, matz bilketaren antolaketa eta upategietara nola eramango diren. Horrekin batera, lanketa prozesua ohiko teknikekin burutuko dela azaltzen da. Azkenik inguru geografikoa eta haren ezaugarriak azpimarratzen dituzte. Gauzak horrela aurreikusita dago aste honetan Abra elkartea, Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza bilera batean elkartzea estatutuak eta araudia onartzeko. Baina dena ez da hain erraza izango, ostiralean Errioxako kontseiluak iragarri zuen bezala bidea oztopatu zuen. Arabako Mahastiak jatorri izenaren sorreraren aurkako helegitea jarriko du Errioxako kontseilu arautzaileak. Iragarri zuenez Jaurlaritzan eskaera onartzen ez badu, EAEko justizia auzitegira joko du. Ipar Euskal Herrira begira aldiz, 3 egunez Marieniako laborantzalurrak okupatu dituzte eremu horretan aurrera eraman nahi den eraikuntza proiektua salatzeko ikusi. Hiru eguneko lur okupazioa egin dute iragan asteburuan Marieniako laborantzalurren defentsan. Ehunka lagun bildu dira kanbon asteburuan urte askotako borrokari eutsiz. Larunbat goizean kanboko kaleak bete zituzten manifestariek laborantzalurrak ez unki lelopean. Marienia eremuko laborantzalurretan Boigues Immobilier enpresak duen eraikuntza proiektuari aurre egin nahi diote herritarrek. Kanboko oposizioko nahi dugun herria taldeak FDSA, Jaieunes Agricultors eta LB laborantza sindikatuek Lurtzendi elkarteak eta Ostia sareak deitu zuten parte hartzera. Kanboko herriko etxean ekin zioten manifestazioari. FDSA eta ja sindikatuetako laborariak traktore gainean aurretik eta gainontzeko herritarrak atzetik Marieniako lurretaraino. Bertan amaitu zuten manifestazioa parte hartzaileek nabarmenduz kalitate handiko lur horiek babestu behar direla. Gure helburu nagusia da hazten gaituen 10 lugaren zaintzea eta etxaldeen mantentzea lugalde hontan. Marieniako lujak lur biziki onak dira laborantzarako. Eta behin artifizializatu onduan, betiko galduak izanen dira. Eta ez dira gehiago azpurri emaile izanen. Lurtzaindi elkarteko bozeramailea gaineratu zuen laborantzak beharrezko funtzioak betetzen dituela eta aktibitate ekonomikoa ere badela. Jatekoa ekoizten, paisaiak entretenitzen, bioaniztasuna zaintzen eta ere enpleguak sortzen. Sobera usu, ahazten da laborantza aktibitate ekonomiko bat dela ere.
Kanboko Marieniako lurren defentsan jarduten duten eragileek ez dute amore emateko asmorik. 3 eguneko okupazioaren ostean dei egin diete herritarrei Boigues Immobilier enpresaren makinak iritsiko direnean horiek oztopatzera gerturatzeko Marieniako lurretara. Gaur-gaurkoz, kadek lurzaindiak eta nahi dugun herriak errekurtsoa abiatu dute Paueko auzitegi administratiboan, eta egin berri duten helegitaren emaitzaren erne daude. Eta ez baian diren lurrez Baztango alkatek jakin nahi dute zer jarrera duten herritarrek erdizko bazkalekuan Magnesitas Navarras enpresak egin nahi duen meategi proiektuaren inguruan. Horretarako atzo Iruritan egindako prentsaurrekoan azaldu zutenez, Ibarreko ordenantzez baliatu dira, eta herri galdeketak antolatu dituzte azaroaren 20irako. Baztango herri guztietan izango dira, Armando zen izan ezik. Bestaldetik jaiegun handia izan dute asteburuan Hondarribin, Jaizkibel konpainiaren 25. urteurrena ospatu asmoz, loratzen jaialdia egin dute festa giroan egun osoko egitarauarekin hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak batu dituzte ikusi. Mendela orden igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia egin dute iragan asteburuan. Egun osoko egitarauarekin Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak bildu dituzte Hondarribin. Larunbat goizetik hasi zute jaieguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri eman zuen ibilbide historikoarekin. Eguerdiko 12etan Gipuzkoa plazan elkartu ziren, Jaizkibelen sinbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egin zuten jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:00 ekitaldi nagusiari ekin zioten bentan. Azkenik de inglesa Nari Pinpilinpusis eta Merina Grestaldeekin eman zioten amaiera borobila egunari. Jaizkibel konpainiak igarotako urteak eta gero taldearen freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grina nabarmendu zen asteburuan Hondarribin. Aneleku ona Jaizkibel konpainiako kide izan genuen iragan astean 11ako magazinean, eta adierazi zuen eman beharreko aurrera pauso asko daudela oraindik, baina loratzen jaialdiak berrindartzeko balioko zuela. Nola badugun orain larun batean alako jaialdia, bada ere bai forma bat indarrak hartzeko eta aurrera jarraitzeko, ez? Herriko udalaren eta instituzioen babes falta sumatzen dute eta 21. mendean oraindik dugun arazo honi aurre egiteko beharrezkoak direla gaineratu du leku honak. Eta nik uste hori dela arazo nagusienetako bat, ez? Kanpainak egin du bere bidea, jarri du energia, jarri du indarra, jarri du, eta izan du ere bai babesa, ez? Baina instituzioena ez, eta azken finean hori da hau konpontzeko gakoetako bat. Bien bitartean Jaizkibel konpainiak lanean jarraituko du indartsu alarde parekide bakarra lortu arte. Hondarribitik Tuterara zonifikazioa amaitzeko eskatu dute 100 lagunek asteburuan Herriberako hiriburuan antolatutako manifestazioan salatu dute hain zuzen ere zonifikazioa diskriminazio iturri dela eta esan dute ari hor dagoa jo behar zaiola justizia sozialaren alde egitea dela uste dute. Nafarroa osotik heldutako 1000 lagun baino gehiago bildu dira asteburuan Tuteran euskararen zonifikazioari hor dago egin nahian. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute. Manifestazio alai eta jendetsuan Herriberako hiriburuko kaleak Biba el euskera de Cortes Abera lemapean zeharkatuz. Euskararen legea diskriminazio eta desberdintasun iturri bat dela salatu dute. Azken finean euskara ikasteko aukera berdinak ematen ez dituelako nafar guztiei. Baina euskararen aldeko keinuak goizean goiz hasi ziren Ablitasen.
Bertan, Errigorak hasiera eman baitzion herriberan euskara sustatzeko kanpaina berriari. Elikagaiekin kutxak osatzeko auzolan erraldoia eta jarraian bazkaria. Gerora denok tuterako manifestaziora batu bitartean. Manifestazioa deituriko Gordagoko antolatzaileen gogarazi zutenez pasaden urteko azaroan jaio zen ekimena. Nafar guztiek euskara ikasi, ezagutu eta erabiltzeko eskubidea oztopatzen dituzten legeak kentzeko eta aurrera egiteko garaia zela uste baitzuten. Manifestazio jendetsuan osotariko lemak entzun ziren eta haien artean tokero entzun tutera euskaldun iragarri zen. Navarra Suma kontzertu bat egin alizateko jarritako oztopoi erreferentzia eginez behar bada. Horretaz gain, Hordagok Erriberako PSN eta UPNren ohiko mantrei erreparatu egin ziren. Izan ere, irakurketan argi utzi nahi izan zuten ezin dela euskara, alemana, ingelesa edo frantsesa bezain errespetagarria denik esan. Hiru hizkuntza horiek ez bezala euskara Nafarroakoa delako. Nafarroa ezin daitekela euskara gabe ulertu, ez eta euskara gabe Nafarroa. Eta tutera Nafarroa bada, euskara ere bere hizkuntza dela aldarrikatu zuten. Dianatik Garbera, pasando por Altsasu, Pamplona y Tutera. Eta Erriberatik mugitu gabe bada besterik auzolanean bat eginez, udazkeneko kanpaina abiatu du Errigorak Habilitasen adi. Hegoaldeko uzta Euskarari puska kanpaina abiatuko dugu gaur hemen. Urriaren 22tik azoraren 10era luzatuko den auzolan ariketa erraldoi honetan, Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz 3 zazki eskainiko dira. Errigorak egiten duen papera bada pixkat arintzea, zonifikazioak egiten digun kaltea. 2013tik banatuko dira 1.600.000 euro zonaldeko euskalgintzarentzat. Diru hori lehen banatzen zen 8 ikastola eta zonaldeko AEK artean, eta orain dela 3 urte sortu zen agerraldia ekimena, eta ekimen horrekin ematen diogu herriari hitza, haiek eskatzeko zeintzuk diren zonaldeko beharrak eta haien herrietan zer beharrak dituzten ekintza berriak aurrera eramaten. Eta astelneko kontuekin bukatzeko aipatu bulerroetan ere euskal selekzioaren ofizialtasuna aldarrikatu duten munduko pilota txapelketaren hasieran. Gure egian, gurea dugun eta gure izena daraman kirolean, hau gertatzea, lotzegarria eta penagarria dela deritzogu. Gu, euskal pilotariak garenez, Euskal Herriko koloreekin eta gure ereserkiaren doinupean lehiatu nahi dugu. Beraz, Euskal Herriko selekzioak bere izena daraman kirolean nazioarteko txapelketak jokatzeko izan beharko lukeen eskubidean oinarrituta. Euskal selekzioaren ofizialtasuna aldarrikatzen dugu. Utzi dezatela inposaketaren bidea eta errespeta dezatela kolektiboki, nazio modura eta individualki euskal pilotari gisa dagokigun eskubidea eta behingoz, onar dezatela Euskal Pilota Federazioa bazkide gisa beste nazio bat bezala. Jarritz, Euskal Herria 2022ko urriaren 23a, Euskal Pilota Selekzioa kolektiboa, mundiala bai, Euskal Herria ere bai, inposaketarik ez, ofizialtasuna. Bada astelneko kontuak ala iritsi da albisteriaren bukaera, gaurkoan Anamesto pentsioen mugimenduko kidari eguergen eginiko elkarrezketarekin agurtuko zaituztegu pentsioen eta kapeiaren arteko harremana izpide. Eta honekin besterik ez dule aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaurut zaituenak guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.esatarian ondo izan eta bihar arte.
Egunero legez eguneko elkarrizketaria eta irekiko diogu horretarako gaurkoan gurekin daukagu Ana Mezo, pentsiodunen mugimenduko kidea da bera. Eguerdion, Ana? Bai, egunon. KPI-aren eta inflazioaren igoerari aurre egiten lanean ari zarete, zuek ere, pentsioak KPI-aren arabera igotzeko eskatuz, baina horren aurrean, badira erakunde publiko eta pribatu asko, horren aurka agertzen direnak, ezta? Zuzen ere, eskatzen dutenak gainera, pentsiodunek ere onartitzatela erosahalmena galdu behar dutela. Zer deritzozu? Mugimendutik ez gaude bat ere konforme esaten dan horrekin, ezta? Eta gu jarrituko dugu KPI errealaren araberako igoera eskatzen. Eskatzez, erosalmena asko galdu da, eta, esate batarako, 1.200 euroko pensioa duen pertsona batek, 2000 irezko urtean, 21, galdu zuen 500 euro ingeru, ezta? 2022an, urtengo urtean, ikusiko dugu zelan aplikatzen diran gauzak, eta ikusiko dugu azaroan segertatzen den, baina erregulatzeko, KPI errealaren igoera hori erregulatzeko gure pentsioei dagokienez, behar bada horrezta gongo ez dango erregulatze modurik. Horrela esan dute politiko askok. Horren hor, 1.200 pentsioa kobratzen duen pertsona bate, behar bada 1.500 kantitate hori galduko du, 1.500 euro galduko ditu. Horren hor, erosmen almena oso bera doa. Eta nik esango nukena da, normalean hori esaten duten horiek dira, hain justu be, gehienatan, irabazi handik dituzten pertsonak, eta ordene, ez da nahi dute zama hori edo ardura hori beti geratzen da batzuen lepoan, eta normalean pensio edo soldata bajuen edo gitxien dituzten pertsonarengan. Nik uste dute ezin dela onartu inondik eta inora. Pentsio guztiak altuenak ere, maksimoak direnak ere, eguneratu behar dira KPI errealaren arabera? Momentuz guk uste dugu, jendan arteko egitura horrela dago, ezta? Esan edo, hemen beste eraldaketa sozial baten balego do eta aberastasuna berbanatu beste modu betera engo baliz, bai. Gaur egun, ez da pensio horik eta altuna izango da saurtope bat dago, 2.700 euro bueltan dago, ez? Suposatzen dena da, edo pentsatzekoa da, 2.700 euroko pentsioa kobratzen duen pertsona horrek kotizatu duela, gero hori izateko. Horraino ez da arazorik. Orduan guk bai, egitura honetan bentsat, bai planteatzen dugu, danantzat igoera bera. Hau da, KPI erreala mundu guztiarentzat. Eta ez, orain, esaten den hori ez da batarbesteko KPI-a edo KPI-a subiazentia, eta ez guk erreala. Azaratik azarora, urte bakotxean egoten den KPI interanuala. Hori da guk eskatzen duguna. Eta, hori momentu honetan horrela da. Pentsio guztietan. Kontu da, hori eskatzen dugun, neurrian eskatzen dugu baita be 1.080ko pentsio minima mundu guztiarentzat. Hau da, pentsio justua, dignua eta nahikoa. Eta hori da. Eta gainera, ez da, hori behar badagune batean aldatu beharko dugu, 1.080 eskatzen ari gara azkeneko 5 urtean. Hemen, prezioak eta asko aldatu dira, eta azkeneko urtean gainera nabarmenki, ez da. Hori aldatu beharko dugu, baina gainera, ez da guk asmatu dugun kantitate bat, hori, Europako gutun sozialetik datorren kriterioetariko bat, eta horren argi dagoena da, horrela. Soldaten, izan ere, soldaten gaian bezalaxe ez, arrakala ere badagoelako pentsioetan, eta zer esanik ez, genero ikuspuntua ere txertatzen baldin badugu, zen olako aldea dago pentsioen artean? Guk baditugu taula batzuk egin da, eta barrez da. Gainera, estudio txikitsu batzuk egin da ditugu, bai erkidegonetarako eta bai Nafarroako, hau da, Hego Euskal Herrireko, 1.080 eurora zelan heldu, ez da, egon badago dirua, ez? Zein da egoera? Egoera da, esate batrako, 4 herrialdeetan, 222.000 lagun edo daude, 1.000 euroko pentsiona baino txikiagoa dutenak dira. 222.000 lagun. Horietatik, 10-tik 8 emakumeak dira. Argi dagoena da, hor, datu hori oso esanguratsua da. Pentsionik eta txikienak,
normalean emakumeak dituzte. Eta bataz beste esan daiteke, 65 urtetik gorako emakumeen artean, aldia izan daitekela 30%. 30% alde handia da. Eta batez be, 65 urtetik gorako pertsonaren artean, beste pensioniste batzuk ere, gazteago direnak ere, hor ere badago arrakala hori. Baina arrakala hori dago hor, eta batez be, adin handia duten emakume eta gizonen artean. Batez be, hor dago arrakala eriketan diena. Motibo asko gaitik, ezta? Eta gainera pertsona horiek sarritan, eta datuak daude, zan edo dana justifikatzeko datuak daude, zeguk hau esaten dugunean, ni hona tornea zen bakotxean beti izan dut, ezta? Esaten ditugun gauzak eta datuak dira, datu errealak. Beste kontu bete, ezin gara egon, dana esaten, zoramena izan daiteke, ezta? Datu asko dagoelako. Ezan nahi duana da, amaitzeko negaz, emakumeak direla, hor ere, txarren bizi direnak, eta bizi baldintzak oso eskasak dituztenak, eta batez be, nagusienak, pensionisten artean be nagusienak, eta asko eta asko bizi da bakarrik. Horretakarren, beste arazo batzu ditu horrek. Inflazioaren testu inguru honetan, Madriletik, baina baita ere Euskal Autonomia Erkidegotik, Eusko Jaurlaritzak lehendakariak zuzen ere, proposatu du errenta paktu bat egitea. Zein kutsu hartzen diozue horri? Errenta paktua egiten digute, esan nahi dut. Esan nahi dut, KPR-ala ez badut aplikatzen gure pensioetan, errenta paktu hori egiten digute, eta Europak esaten duen hori aplikatzen ari dira. Danok apuret emon behar dugula, eta bar. Zein da kontu, danok emon behar dugu, ez da? Iberdrolak ematen dugu? Ez dakigu, ez? Ez dakit, eskandalizatu egiten gara, pensioetan igoera planteatzen danean. Eskandalizatu, eta ez gara eskandalizatzen Iberdrolak, adibidez diot Iberdrola, hementxe bertan dagoelako, ez da? Bere presioatan eta argindarrak horren beste igotzen dugunean ez gara eskandalizatzen. Egon barko unke protestatzen burrukan, kalean, egunero, ez da? Igora bategaitik horren beste protestatzen badugu, rangoak oso desberdinak dira. Besteare protesteak izan beharko luke egunerokoa eta gainera kalean, beste. Ez dago. Eta gainera guk gure dugune da, inkluso Eusko Jaurlaritzagaz erkidegonetan, planteatuta daukagu, ponentzia bat nahi dugu, ezta? Eta ponentzia zegaite planteatzen dugu gure dugune, gure nahia da, 1.080 euroko gutxienezko pensioan mundu guztirentzat hori danotak egu. Zelan gabiltzan hori arrebindikatzen, ez da, azkeneko posturtean. Guk nahi duguna da ponentzia bat, ponentzia hori, baina ponentzia, klaro, indar politikoek erabaki behar dute ponentzia hori martxan jartzea eta gero horren ganean eztabaidatzea. Baina hori horrela baliz, eta ponentzia bat martxan jarriko baliz, guk eragile soziala garan neurrian aukera esango gunke eztabaidatzeko. Baina, sarriten holango guzek, eta horre konsejerotariko bate besan du, ez dala momentua, eta fiskalidaderen gainean behitze egin nahi dugu, baina ez dala momentua, horren gainean hitz egiten rasteko, eta gauzak horrela daude, baina gu jarrituko dugu eskatzen eta kalian egoten. Hain zuzen ere, eta honekin lotuta ere, behin baino gehiagotan, ez da, pentsioetara bideratutako kutxa hori, aurrekontuen barnean gastu bezala planteatzen da, erabideetan, eta lenguaia politikoan ere, zer iradokitzen dizue horrek? Hori da, baina kutxa batek, kutxa horrek gastuak ditu, baina kutxa horretara lehenengo sartu egiten da dirua, ez da nahi dut hor gastua eta ingresoa daude. Orden, batetik, kutxa horretan diru sarrerak plantea daitezke beste modu betera. Horre fiskalidadean egin daitezke mugimendu batzuk. Hori da ez dana gure. Eta gainera guk esaten duguna da, ez dakit, beste arlo sozial batzuk aurrekontu generaletatik kudeatzen diran moduan, pensioak ere aurrekontu generaletatik kudeatu beharko liratekela. Hori da beste eskakizunetariko bat. Orden, gastu bai, baina gastu da bat ikusi daigun zelan dauden ingresoak edo sarrerak. Eta hor zer egin daiteke. Goazen fiskalitatea begiratzera,
gehien duenak ia zer egin behar duen, ez? Ez beti karga guztiek gutxien duenari leporatu. Hori batetik, bestetik, ingresoa nondi dator batez be? Ingreso dator, lan produktiboa egiten duen, edo kotizaziopeko lanian dabilen jentearen diru horretatik dator, ez da? Hor prekaridade handia dago, eta prekaridadea gainera handitu egin da azkeneko urteetan. Guazen hori ere konpontzera. Claro. Ez que badauz modu asko, eta gero gastuetan behar bada lehentasunak ere markatu beharko dira, ezta? Goazen, aspekto sozialak eta indartzera, eta hor, inbertitzera, eta ez horren beste, azpigitu handietan, eta bar. Eguneko ereduarekin lotuta, ez, kezka nagusietako bat ere badelako, geroz eta gizarte zaharkitu bat dugula, eta hain zuzen ere, ez, pentsioak KPI-aren arabera igotzen baldin badira, zin puntutaraino, iraunkortasun horrek, iraunkortasun hori bermatuta egongo gote den, ez? Bai. Gaur goxean, horreri bebuelta batzuk emoten ebil naiz lehen, ez da? Gaur goxean medio batean entzun dut, lanpostu konkreto batzuetan, jentia kontratatzeko, jenterik ez dagoela. Nahi zuzen, bi lanpostu aipatu dira, ez da? Iturgintza eta taliar mekanikoetan eta. Nik uste dut, ni gainera aspaldien oso maila personalian ere, horri buelta bat baino gehiago emoten ibilinaz, ni aspaldin nabil, buelta bat baino gehiago emoten, eta ezketan osetan ingenieru izan, eta ez dekot ezer kontra, ingenieru kontra esan nahi dut, baina eta osetan ingenieru ez esan nahi dut. Gaur egun, ez da produzioa edo bardin dit, zer, hori ere aldatuin bada, zelen gure ingurua industrialagoa zan, gaur egun ez da, behar bada hirugarren sektorea indartu da gehiago beste ezer baino, lehenengo sektorearen ganean haua bete egiten da, ez da indartzean eta hile ingo da lehenengo sektorea neurri betzuk ez badira hartzen hor jentia dabil ezinean. Horren, esan nahi dut, jentia dago langabezian, baina gero jentia behar da lanpostu batzutarako. Nik uste dut inkluso ikuspegi politikotik eta politikoek gizari beharko dute eta honen ganean berba egin eta behar bada gure produziba esan digun, produziba antolatzeko behar bada aldatu beharko da. Egituratzea, formazio akademikoak eta bideratu benetan, ez da git, gu herri moduen eurrera engure badugu, zer behar da, iturgine behar direla, orduen hori indartu beharko da. Edo tailer mekanikoetan jentia behar da, hori indartu beharko da. Nik esan nuke, ez tekote, ez esan nahi, datu batzuk eta baditut, ez da? Gaur egun, hezkuntzara jente asko doa hezkuntzara bere ez dakit, formazio akademikoko horretan ez dagoelako non lan egin. Orduan, hezkuntzara. Eta hori ez da plana. Nik uste dut herri bat, eta gu, Euskal Herri gara, herri bat gara, nik uste dut beste modu betera planteatu behar direla gauzak. Eta gainera, nik bai deritxet, gure mugimenduek, sakon-sakonean duena da, eta bere aldarrikapen guztiekin, duena da, gizartearen eraldaketarako, planteamientu, nik uste dut hori planteamientu bat ala. Zegu ez gaude geure pensioak defendatzeko bakarrik. Atzetik datorren jentiaren pensioak eta inkluso prekaridadean gainean hitz egiten dugu eta bartabar hori guztia borrokatzeko ere jaio zan gure mugimentua. Eta horre sakonean duena da eraldaketa soziala. Eta horretara joan behar dugu. Nik uste dut, ze inertziak eroten gaitu ez da gizare egitera, baina nik uste dut okorreko bidetik gabiltzala sarritan. Momentu zen zuzen ere eta pentsio sistemaren iraunkortasun hori bermatzeko, Europan eta gurean ere hartzen ari diren neurrietako bat da, erretiroaren adina atzeratzearena progresiboki bada ere, ez da? Nik uste dut, eta esango dute garbi astokeria dela uste dut, horregaitik niote, nik uste dut hemen eraldaketa egin da beste modu betera. 65 urtera, persona bat heltzen danean nahikoa da. Eta gainera lan batzuetan, behar badaia fizikoki inkluso, desgaste handia duzu, nahikoa da. Eta gero, ezin dugukin horren beste jente gazte, etxeatan bitugu, gure gazteak, asko eta asko,
Lanik ez, lanean, eta behar bada, izugarrizko formazio akademikoarekin. Lanean ari dira oso modu prekarioetan, kontratu, bueno, badaki kontratu dauden nortik ez da, bueno, en fin, nik uste dut astokeria bat ala. Gizarte batek, zaharra bai, baina ez horren beste. Eta gero kanpotik ekartzen dugu jentia, zaintza lanak eta egiteko. Eta soramena da apuruet, ustekit, jente hori migrantiak ekartzen dituguna, oso estereotipatuta ditugu, eta normalian oso adjetibo neko pejoratibo eta kutsu negatiboarekin, baina behar ditugu ez da izalako lanak egiteko. Gero, bueno, en fin, nik uste dut, bai, hau oso modu serioan gizarrin behar da, gainean hitzekin behar da, eta beste modu betera antolatu gure jende arteko hau. Gizarte eredua goitik berako aldaketa bat arrezko duera. Nahi badakite momentu batet, puntu batet edo egun batetik bestera ez, baina transizio hori egiten hasi behar da. Dena den testu inguru honetan, pentsio pribatuak uste duzu ospotu direla azken aldian? Bai, uste du bai, eta, bueno, santzu bat eta gehiago, horretan, bai. Bai, gu sekula santa, gure movimentuak sekula santa ez da hori, bueno, ez dependidu, bueno, en fin, ez, horren kontra gaude, esango nuke ni gainera, horren kontra. Horren kontra, baina, bueno, bai, esaten dugune da, bueno, irabazi handiak dituenak, eta bere diruen gorde gure badegu ez dakin on, oso ondo, diru hori gordatzen dozu, ez dakin nongo banketxean, eta banketxe horrekero onura batzuk ematen dizu. Bueno, baina, klaro, hori nuke egin aldeu, beti, pensio altu edo soldata altuetan dabilen personak. Ez, persona horrek egin dezake, baina ez, orokorrean herritar guztiek ez, gaur egun. Eta prekaridade gaz ezin eskoa, askorentzat. Banketxei buruz ipatu duzula, aurreko urtean banketxeen eta kutsatzaien desagerpena salatu zenuten, baita ere digitalizazioarekin lotutako aldaketa horiek ez zaituztela kontuan hartzen, ez dakit egoera aldatu den? Bueno, bai, iezen genuen, bueno, egiz eta, egiz ez, aurten, oraindik. Mozio batzuk eta planteatu genituen, mozio bat planteatu genuen, eta mozio hori sartu zen Euskal Herriko 189 udaletan. Hor, planteatzen zen, hori hain justu, museo horrek zituen 8 puntu, puntu asko eta asko ziren, hori izan eskatzen zana, ez da, udaletan. Bueno, banketxeko zuzendarikin eta hitz egitea, eta hor egon diren arazoak, sortu ziren arazoak, konpontzen bateko eta bar. 189 udaletan, uste dute hori dela kopura, eta 128 udaletan edo mozioa aprobatu zen. Mozio horregaz nahi genuen izan zen, bankuetan kola hundiak, itxaron biharra, zerbitzuen murrizketa, herri batzutan historian zerbitzue egunero gondanean, egun bite baino ez, kutsazainak kendu dira herri askotatik, herri txikietan batez be, eta horren herri txiketako jentia mugitu behar du kotxe hartut ez dakin ara. Normalian arasoriketan dina nuk dauka, edadea duen pertsona horrek, ez da, adin batetik gora, jente askok ez du kotxe erabiltzen, edo ezintasun fizikoa deko, edo tan alakoa. Eta gero digitalizazioen kontu hori, oso ondo. Eta, bueno, era horretan gaude, eta gauzetatoz, eta eurre egin bezaio horri ere, ez da. Baina jente asko, ez du goiturarik, edo ez du goiturarik, ez da, ez da egite aparato zerakaz, eta gero telefonoz hitz egiten duzu, edo hitz egin nahi duzu, eta sakatu bat, ez dakiz zer nahi baduzu, sakatu bit, ez da. Oztoparen gainean. Gauzetxu batzuk, zeu zertxu, zeu zertxu, konpondu da, oso gitxi. Jarraituko dugu, Jarraituko duzu, aipatzen duzun bezala, izan ere gaur astelena, berriro ere kaletan zaudetelako, pentsio denen mugimendua, duela 5 urte hasietako bide horri bideari jarraituta. Madrilen ere izan zarete duela gutxi, zein balorazio egiten duzu bideaz? Madrilekoa ona, balorazio orokorrean ona egiten dugu. Madrilera guk planteatu genuen, Euskal Herritik, estaduko beste herri eta komunitate batzutako plataforma eta jenteri, claro, eske Madrilera batzutan, joatia tokatzen zaigu, Madrilen, pensioen gainean, Madrilen erabakitzen dailelako gauza asko, eta lan erreformaren kontu guzti bertan dauelako, eta hor transferentzia asko egin barik dago.
nahiz eta batzuk esan, asko lortu bala, eta bai, nire eritxe eta oso iritsi personala da, bai, transferentzia asko egin behar dago. Bai, joan ginen Madrilera, batu ginen, hainbe jente, joateko eta aurreko hileatan ibili ginen sinadura bilketa bat egiten, eta sinadura bilketa hori izan, KPI erreala eskatzen dugu, igoera erreala izan ditela, bai KPI errealarena, ez bataz bestekoa subjazentia, erreala. Gero, lan reformaren indargabetzea eta hirugarren izan zen, bat ere 3 eskakizunekin joan gara. Hirugarrena, genero arrakala horrekin amaitzea. Hor, emakumeen bizibilizazio oso argi egin zen. Hor, manifestazio bat izan zen, Kallao plazan abaitu gendun, eta eurreko pankarte izan zen, lehenengoa, emakumez osatuko pankarta bat, estatuko emakumeen ordezkarik egon ziren, eta nik uste dut arrakastatzua. Horren gendun, sinaduraren Euskal Herrian 70.000 sinadura batu genituen, eta gero estatuen eta barrezta. Egin genuen, medio neurrien edo langoa entrega simboliko bat, baina aste honetan justu ordezkaritza egongo da Madrilera kongresuan entregatzen sinadurak, eta horretan beharrituko dugu. Jarraituko duzu zuek tinko, astelenero eta kaleetan pentsiodunen mugimendua erakutsi duen ez azken urteetan, baina nola ikusten duzu beste sektoreak, langileak, ikasleak, nola dago pultsua kalean? Zan dago ja, azaroaren 19an egingo ditugu manifestazioak 4 hiriburuetan. Hain justu pensionisten movimentoa batetik, bestetik gutun sozialean dauden eragile sozial eta sindikalekin, eta ez dauzen beste askorekin ere. Nik uste dut jentea gogotzu dagoela kalera irteteko, eta gai nagusi izango da prekaritatea. Prekaritateak, harrapatzen gaitu bete-betean, ez da? Horre emakumea beti kaltetuen emakumea, gizonezkoa bai, beti emakumeak beti dauka plus bat gehiago. Eta urtengo dugu, eta nik deritxet estilo horretako ekimenak aurrera eroan behar direla. Aliantzak egin behar ditugu. Nik uste dut, podere batzuk eta azkenengo urteatan lortu dute borrokak eta atomizatzea, ezta? Eta bakotxa ibiltzea bere txeringituan, eta nik uste dut hemen badagoela komunian ditugun arazoak badaude, eta horren, horiek hartuta, nik uste dut batekin den bakotxaren autonomia beti errespetatuz, pensionisten movimentuk du egiteko modu bat, sindikatuak beste egiteko modu bakotxaren, baina aliantzak, momentuko aliantzak eta egin behar dira. Eta nik uste dut, horre ongo gara, esan ditudan guztiak, eta gero gazteen movimentuak, movimentu feminista, eta ekologistak, eta horretan hori lantzean ari gara azkenengo hiletan ere. Horre, badakizu horrekin behar da sukaldeko lan handia, ezta? Batzutik, batzuk eta bestiak, eta donon artean, eta bar. Zaroren emeretzia berazi itzordu hori amezo, pentsiodenen mugimenduko kide azkerrik asko Meka Telebistara gaurkoan gerturatzagatik. Eskerrik asko zu hori, da nahi duzun erarte. Horrengo arte.
esango dut negu gorriak. Niretzako horra hasi zen guztia, gainera gogoratzen dut txikita Manuela kasete bat, Txirri Mirri eta Txiribitonen kasete bat erabiltzen duen gainean, diskak musika grabatzeko. Ondoren etorri zen Beach Boys, Surfing USA diska, eta gero ja neguren gure jarrera, eta ja hortik aurrera rockarekin sartu nintzen erabat. Duten askatu korapio iruditzen zait kriston diskazoa. Bai, erritmo aldetik, soinu aldetik, baina abestiak dira oso bereziak, eta uste dut Euskal Herrian egin den diskorik onenetakoa dela. Esango dut Ruperren zaindun maite duzun hori. Horrekin uste dut guztia esan da dagoela. Lizabok badu Animalia lotzatuen putzua diskoan, bigarren abestiaren hasieran, esaten du norberak badu bere aria korapio hontan. Eta, gustatzen zait pilo bat. Nola dagoen sartuta, non, eta gainera hasiera da. Brutala. Asko daude, baina nik esango nuke bateria aldetik esango dut John Theodore. Ibili da Mars Volta taldean, orain Queens of Stone Age taldearekin dabil, eta tipo oso elegantea jotzen, abestiak oso ondo biribiltzen ditu, eta asko gustatzen zait gainera eskerreko hankan eramaten duen Charlesarekin, eta erreferentea niretzako. Normalean CD-a erosi dut beti, CD-a orain viniloa igual gehiago, baina entzun azkenean digitalean. Así que, horre dira nire entzuteko. Esango dut Gasteizko Gaztetxea. Referentea, beharrezkoa eta batez ere gu bezalako taldeentzat. Así que jarri bezala. Gasteizko Geldorado aretoa. Ez dakit zer den, baina kontzertuek badute zerbait oso berezia eta ez dakit zer den soinua, giroa edo oso leku berezia eta referentea baita ere rockarentzat. Justo, konkretuki, Geldoradon, 2009an uste dut izan zela Modern Superior taldeak eman zuen kontzertua, izan zela itzela, gainera agertu nintzenan pixka de rebote, eta izan zen, brutala. Eta gero baita ere, uste dut aipatzekoa dela Morrikonek beken eman zuen kontzertua, historikoa, ez? Gainera, guruan jendean egarrez, eta izan zen unkigarria. Gogoratzen dut, ze gainera izan zen anaiarekin batera erosi genuen lehenengo CD-a, izan zen Nirvanaren Nevermind CD-a. Gainera, azkenengo biak erosi dituenak dira Bonbereneak ateratako bi diskak eta biak talde gasteiztarrak, Gigante eta Losado. Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, Itxirentzat, eta Azkaratetarrentzat, Maritxule eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Kaixo, Anabel naiz. Hemenago, 11 lagunen dei baten zai. Ze nahiko dute oraingoan. Laster jakinen du. Eta ederki hasi dugu astelena, bereziki Balmaseda alde horretan, ez da ez txantxetarako kontua inguruak erretzen hasten direnean kaltean noraino heldu daiteke, beraz ur eskasia omen, baina zuten aurrean zein izango ote da etorkizuna? Edo nola ere, azken orduaren berri izateko onena, bertaraino joatea, Balmasedara goaz, eta bertan da, Aiara Urreta lankidea.
Balmasedako sua larun batean piztu zen eta bazirudien kontrolatuta zegoela. Hala ere, larun bat arratsaldeko haize bolada indartsuek berriro piztu zuten sutea. Edonola ere, momentu honetan Bizkaiko sutea kontrolatuta dago eta Jaurlaritzak jakitera eman duenez, abian da ikerketa suak zer eragin duen jakiteko. Hori bai, adierazi dutenaren arabera, momentuz goiz da hipotesiak emateko. Badakizu baina, suteek ez dutela mugarik, urak ere ez. Izartekotan, fenomeno meteorologiko hauek edotan naturaren eragin hauek eurek markatzen dute muga propioa edonola ere. Esango dizugu, Burgos aldera dagoela orain arrisku handiena. Suhiltzaileek, Bizkaialdeko eta Arabako suhiltzaileek baita ere, nahiko lan izan dute baina, azken orduotan, sutea gutxienez ere kontrolpean hartzen. Balmasedako sutea kontrolatuta dago eta jakitera eman dutenez gainera, sua ez da gehiago eratuko. Hala ere, lehen balantzaren arabera dagoeneko Bizkaian zoilik 500 hektareatik gora erre dute sugarrek. Gainera, 3 etxebizitza erre dute sugarrek eta hori bai, horietako bakar bat zegoena habitatuta. Baso suteak Zaia eta Gordezolako udalerrei ere eragin die. Hala ere, Bizkaiko sutea kontrolatuta egon arren, gehien kezkatzen duena Espainiako Burgoseko fokua da. Burgoseko probintziaren iparralderaino iritzi baita sua eta bertan ez dago kontrolatuta sua. Egoera horrela, Kastilla Leongo gobernuak laguntza eskatu dio Jaurlaritzari eta momentu honetan 50 bat suhiltzaile daude bertan Burgosen lanean. Nos separa la carretera que une Balmaseda a Arceniega, es la frontera. Y ahí empezó el fuego, más abajo en Balmaseda, y justo pues al empezar la carretera de Vitoria, vamos, digamos, ahí empezó el fuego, se nos saltó por la carretera, y porque al principio pensamos, se nos salvamos, porque el viento es sur y va tirando el aire para allá, pero qué va, luego no pudo ser. Balmasedako sutearen egoera kontrolatuta dago. Larun batean piztutako sua kontrolatzea lortu dute bart gauean lanean egon diren 100 bat suhiltzaile. Hala ere, momentu honetan oraindik lanean jarraitzen dute 50 bat suhiltzailek eta horren adierazle da hidrohegazkinak ikusi ditugula hemen kontrolgunetik. Sí. Momentu honetan, perimetroa kontrolpean dago eta ez da gehiago edatuko, ez da gehiago sutea zabalduko. Baliteke oraindik ere haizearen eraginez, oraindik hemen haizea egon badagoelako, ez atzo beste, baina badago haizea. Baliteke barruan, perimetro horren barruan, haizeak oraindik han eta hemen zerbait biztea. Baina hori kontrolpean dago baita ere. Ez dago arriskurik beraz sutea edatzeko, ez da gehiago zabalduko. Hori Bizkaia aldean. Badirudi Burgos aldean oraindik ere bizirik dagoela sutea eta badira Bizkaiko baliabideak bertan laguntza ematen, badira baliabide materialak eta baliabide personalak ere. Suhiltzaileak ere bertan izan dira lanean, baina lan gehiagorik ere izan da. Haize ufada latzak izan ditugu asteburu honetan, eta kaso eguratsaren ikuskizuna gogoko dugunok disfrutatuko denuen, baina kalteak ere ez dira atzan geratu. Gasteizen lanik ez zaie falta izan, eta horretan aritu dira suhiltzaile, udaltzain eta bestelako larrialdi zerbitzuak.
Haize bolada gogorrek kalteak eragin dituzte Gasteizen. Apurtutako zuhaitzak, eroritako adarrak eta haizeak eramandako edukiontziak izan dira kalte nagusiak. 124 kilometro orduko haize boladak zenbatu ditu Euskalmetek, eta larrialdi zerbitzuek 302 gorabera erregistratu dituzte. Haize bolada gogorrek eragindako arrisku egoerak hartatzeko zuhiltzaileek, udaltzaingoak eta ertzaintzak abizu ugariri erantzuna eman behar izan diote. Guztira, haizearen ondoriozko 302 gorabeheraren berri eman dute Araban. Ez gara Gasteizki asko urrunduko, bai ordea Arabako Errioxa aldera, ezaztu Arabako ekonomiaren oinarri nagusiena dela masti zainena, ikusteke sormarkarekin, izendapenarekin zer gertatuko den, bai itxura guztien arabera, oinarriak zileiak dira, eta atzerapenarekin baldin bada ere, 2024an datorren urteko uztak emandako ekoizpen horren aroa izango da, eta izendapen propioarekin Arabar Errioxari baitagokio izendapen hori, eta ez Errioxako lurretatik haratago dauden bestelako enpresa handien uztari. Arabako maaztiak sormarkak lehenengo aurrera pausoa eman du, Eusko Jaurlaritzako behin-behineko baimena jaso du. Hala ere, berandu ailegatu da, eta 2022ko uztak Errioxako izendapenarekin merkaturatu beharko dute. Prozesuak ez ditu espero zituzten epeak bete, baina atzerapen hau Abra elkarteak aurreikusi zuen. Teniendo en cuenta que el envío del expediente a Bruselas se retrasó muchísimo por parte del Ministerio, ¿no? Más de los meses previstos, casi 9 meses. Bueno, esto lo que hizo fue ralentizar el proceso de solicitud del permiso nacional transitorio, que fue hecho pues, el 7 de julio. Agosto, periodo vacacional, estaba un poco previsto que este año fuese muy complicado. Orain Arabako maaztiak sormarka berriarekin ardoa saldu nahi duten upategiak baimen ofizialaren zain daude. Eusko Jaurlaritzak argi utzi zuen behin-behinekoa zen aurreko astean aldizkari ofizialak jaso zuena. Ibilbidea beraz ez da oraindik amaitu eta Europatik baimena ailegatu behar da. Arabako Foru Aldundiak eta Hazi Fundazioak aztertu dute izendapen berriaren baldintzagiriak. 6 urte behar izan dituzte dokumentua osatzeko, eta azterketa horren arabera baieztatu dute baldintzagiriak Europako araudia betetzen duela. Dokumentuak ez du esaten Errioxako sormarka eta izendapen berriaren erabilera bateragarria izango dela. Izan ere ez da Errioxa izena aipatzen baldintzagiri osoan. Bertan zehazten da zeintzuk izango diren egingo dituzten ardoak, nola landuko dituzten, matz bilketaren antolaketa eta upategietara nola eramango diren. Horrekin batera, lanketa prozesua ohiko teknikekin burutuko dela azaltzen da. Azkenik inguru geografikoa eta haren ezaugarriak azpimarratzen dituzte. Gauzak horrela aurreikusita dago aste honetan Abra elkartea, Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza bilera batean elkartzea estatutuak eta araudia onartzeko. Baina dena ez da hain erraza izango, ostiralean Errioxako kontseiluak iragarri zuen bezala bidea oztopatu zuen. Arabako maaztiak jatorri izenaren sorreraren aurkako helegitea jarriko du Errioxako kontseilu arautzaileak. Iragarri zuenez, Jaurlaritzan eskaera onartzen ez badu, EAEko justizia auzitegira joko du. Ez baita zaila ulertzen, Errioxako lurretatik kanpo ekoitzitako edo landatutako maaztiekin ekoizten ez den ardua ez dela Errioxakoa. Ez da zaila ulertzen, baina akaso baten batek negozio aberatsa dauka horretan oinarrituta, eta jatorrizko ekoizleek dagokiena eskatu arren jauntxoren bati akasotzeo gehiagi gustatuko. Edo nola ere, ikusiko dugu, zer nolako urratsak ematen dituzten Abra elkartekoek, usta eta ekoizpenen ardura dutenek, Jaurlaritzak eta bestelako erakundek. Arabatik beraz hori albiste, zaila ez da ulertzen, emakumeak alardean edota edozein jardunetan, kiroletan, kultur zein industria jardunetan, badagokigula gure tokia, ez dela eztabaidagarria eta hori lortzeko ez dugula ahalegin hirukoitz bat egin beharrik. Bueno,
Hondarribian zoritxarrez, Irunen bezalaxe. Oraindik ere, zai segitzen dugu, loraldia baina ospatu nahi izan du, Jaizkibel konpainiak asteburu honetan. Mendela orden igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urte hurrena ospatu asmoz loratzen jaialdi egin dute iragan asteburuan. Egun osoko egitarauarekin Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak bildu dituzte Hondarribin. Larunbat goizetik hasi zute jaieguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri eman zuen ibilbide historikoarekin. Eguerdiko 12etan Gipuzkoa plazan elkartu ziren, Jaizkibelen sinbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egin zuten jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:00 ekitaldi nagusiari ekin zioten bentan. Azkenik de inglesa Nari Pinpilinpusis eta Merina Grestaldeekin eman zioten amaiera borobila egunari. Jaizkibel konpainiak igarotako urteak eta gero taldearen freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grina nabarmendu zen asteburuan Hondarribin. Aneleku ona Jaizkibel konpainiako kide izan genuen iragan astean 11ko magazinean, eta adierazi zuen eman beharreko aurrera pauso asko daudela oraindik, baina loratzen jaialdiak berrindartzeko balioko zuela. Nola badugun orain larun batean alako jaialdia, bada ere bai forma bat indarrak hartzeko eta aurrera jarraitzeko, ez? Herriko udalaren eta instituzioen babes falta sumatzen dute eta 21. mendean oraindik dugun arazo honi aurre egiteko beharrezkoak direla gaineratu du leku honak. Eta nik uste hori dela arazo nagusienetako bat, ez? Kanpainak egin du bere bidea, jarri du energia, jarri du indarra, jarri du, eta izan du ere bai babesa, ez? Baina, instituzioena ez, eta azken finean, hori da, hau konpontzeko gakoetako bat. Bien bitartean Jaizkibel konpainiak lanean jarraituko du indartsu alarde parekide bakarra lortu arte. Goazen Tuterara, zirudien oztopoan manifestazio egiteko zailtasunak ere izango zituztela. Nafarroan euskarak zonifikaziorik ez duela behar, baizik eta Aragoioan guztion eskura jarri eta euskaraz bizitzeko eskubidea bermatzeko baldintza guztiak demokratizatzeko eskaera da, asteburuan Tuteran herriberako hiriburuan egin duten manifestazioko aldarrikapena. Hor dago mugimenduak sustatutako mobilizazioa izan da, eta jaialdiarekin amaiera emateko asmoa batzuten ere, bazdirudin. Tuterako udalak ez zuela gustoko? Tira, ez da faltarik izan, ez aldarrikapenarena, auzolanarena ere ez? Nafarroa osotik heldutako 1000 lagun baino gehiago bildu dira asteburuan Tuteran euskararen zonifikazioari hor dago egin nahian. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute. Manifestazio alai eta jendetsuan herriberako hiriburuko kaleak Biba el euskera de Cortes Abera lemapean zeharkatuz. Euskararen legea diskriminazio eta desberdintasun iturri bat dela salatu dute. Azken finean euskara ikasteko aukera berdinak ematen ez dituelako nafar guztiei. Baina euskararen aldeko keinuak goizean goiz hasi ziren Ablitasen. Bertan, herrigorak hasiera eman baitzion herriberan euskara sustatzeko kanpaina berriari. Elikagaiekin kutxak osatzeko auzolan erraldoia eta jarraian bazkaria. Gerora denok Tuterako manifestaziora batu bitartean. Manifestazioa deituriko Gordagoko antolatzaileen gogarazi zutenez pasaden urteko azaroan jaio zen ekimena. Nafar guztiek euskara ikasi, ezagutu eta erabiltzeko eskubidea oztopatzen dituzten legeak kentzeko eta aurrera egiteko garaia zela uste baitzuten. Manifestazio jendetsuan osotariko lemak entzun ziren eta haien artean tokero entzun Tutera euskaldun iragarri zen. Navarra Suma kontzertu bat egin alizateko jarritako oztopoi erreferentzia eginez behar bada. Horretaz gain hordagok herriberako PSN eta UPNren ohiko mantrei erreparatu egin ziren. Izan ere irakurketan argi utzi nahi izan zuten ezin dela euskara, alemana, ingelesa edo frantsesa bezain errespetagarria denik esan. Hiru hizkuntza horiek ez bezala euskara Nafarroakoa delako. Nafarroa ezin daitekela euskara gabe ulertu. Ez eta euskara gabe Nafarroa. Eta Tutera Nafarroa bada, euskara ere bere hizkuntza dela aldarrikatu zuten. Dianatik Gardera, pasando por Altsasu.
Hori arratsaldean izan zen, goizan berriz Habilitasen urteroko auzo landegia, izan ere Herrigoraren kanpaina badator. Hegoaldeko usta Euskarari puska kanpaina abiatuko dugu gaur hemen. Urriaren 22-tik azoraren 10-era luzatuko den auzolan ariketa erraldoi honetan, Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz 3 zazki eskainiko dira. Herrigorak egiten duen papera bada pixkat arintzea, zonifikazioak egiten digun kaltea. 2013-tik banatuko dira 1.600.000 euro zonaldeko euskalgintzarentzat. Diru hori lehen banatzen zen sortzen ikastola eta zonaldeko AEK artean, eta orain dela 3 urte sortu zen agerraldia ekimena, eta ekimen horrekin ematen diogu herriari hitza, haiek eskatzeko zeintzuk diren zonaldeko beharrak eta haien herrietan zer beharrak dituzten ekintza berriak aurrera eramaten. Hegoaldeko usta Euskarari puska kanpaina abiatuko dugu gaur hemen. Urriaren 22-tik azoraren 10-era luzatuko den auzolan ariketa erraldoi honetan, Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz 3 zazki eskainiko dira. Herrigorak egiten duen papera bada pixkat arintzea, zonifikazioak egiten digun kaltea. 2013-tik banatuko dira 1.600.000 euro zonaldeko euskalgintzarentzat. Diru hori lehen banatzen zen sortzen ikastola eta zonaldeko AEK artean, eta orain dela 3 urte sortu zen agerraldia. Eta ez gara urrunera joango, baina Nafarroako alde batetik besteraino egingo dugu jauzi. Baztan aldean arazo edo protesta albiste azken aldian, eta galdeketa ere bai loteslea izango ez denarren. Beraz, azpiegitura honen aurrean kexu dira Baztango herritarrak eta iritzia jasotzeko ariketa egin asmo dute baita ere. Goazen kanbo aldera, izan ere, asteburuan okupazioa albiste izango zela baigenekien eta halaxe 100 lagun elkartu baitira, kanboko Marieniako lurretan, lur sail horietan aldarrikatu dute besteak beste, etorkizunari begira, bertako ekoizpena eta sektorea defendatu beharra dagoela, baita bertako lurren jabetza eta erabilera kolektiboa ere. 3 eguneko lur okupazioa egin dute iragan asteburuan Marieniako laborantza lurren defentsan. 100 lagun bildu dira kanbon asteburuan urte askotako borrokari eutsiz. Larunbat goizean kanboko kaleak bete zituzten manifestariek laborantza lurrak ez unki lelopean. Marienia eremuko laborantza lurretan Boigues Immobilier enpresak duen eraikuntza proiektuari aurre egin nahi diote herritarrek. Kanboko oposizioko nahi dugun herria taldeak FDSA, Jaieunes Agricultors LB laborantza sindikatuek, lurtzendi elkarteak eta Ostia sareak deitu zuten parte hartzera.
Kanboko herriko etxean ekin zioten manifestazioari. FDSA eta ja sindikatuetako laborariak traktore gainean aurretik eta gainontzeko herritarrak atzetik Marieniako lurretaraino. Bertan amaitu zuten manifestazioa parte hartzaileek nabarmenduz kalitate handiko lur horiek babestu behar direla. Gure helburu nagusia da hazten gaituen ama lugaren zaintzea eta etxaldeen mantentzea lugalde untan. Marieniako lur biziki onak dira laborantzarako eta behin artifizializatu onduan betiko galduak izanen dira eta ez dira gehiago azkurri emaile izanen. Lurzainbi elkarteko bozeramaileak gaineratu zuen laborantzak beharrezko funtzioak betetzen dituela eta aktibitate ekonomikoa ere badela. Jatekoa ekoizten, paisaiak entretenitzen, joaniztasuna zaintzen eta ere enpleguak sortzen. Sobera usu, ahazten da laborantza aktibitate ekonomiko bat dela ere. Kanboko Marieniako lurren defentsan jarduten duten eragileek ez dute amore emateko asmorik. 3 eguneko okupazioaren ostean dei egin diete herritarrei Boigues Immobilier enpresaren makinak iritsiko direnean horiek oztopatzera gerturatzeko Marieniako lurretara. Gaur-gaurkoz, KADek Lurzaindiak eta nahi dugun herriak errekurtsoa abiatu dute Paueko auzitegi administratiboan eta egin berri duten helegitaren emaitzaren erne daude. Ikusten duzu, aldarrikapenez jositako astelena dugula gaurkoa, kirol ataletan ere alaxe gatozkizue, izan ere munduko txapelketa leian da egunotan, hasi da behin pilota federazioak baina, ofizialtasunik ez dio aitortzen Euskal Herrikoari, 91 pilotari, hainbat disiplinatan ari dira konpetitzen, baina Euskal Herriko selekzioan ez, Espainiakoan, Frantziakoan eta munduko beste hainbat selekziotan barreiatuta jokatzen ari baitira. Asteburuan hasi da, hain zuzen ere Miarritzen. Gure egian, gurea dugun eta gure izena daraman kirolean, hau gertatzea, lotzegarria eta penagarria dela deritzogu. Gu, Euskal pilotariak garenez, Euskal Herriko koloreekin eta gure ereserkiaren doinupean lehiatu nahi dugu. Beraz, Euskal Herriko selekzioak bere izena daraman kirolean nazioarteko txapelketak jokatzeko izan beharko lukeen eskubidean oinarrituta. Euskal selekzioaren ofizialtasuna aldarrikatzen dugu. Utzi dezatela inposaketaren bidea eta errespeta dezatela kolektiboki, nazio modura eta individualki Euskal pilotari gisa dagokigun eskubidea eta behingoz onar dezatela Euskal Pilota Federazioa bazkide gisa beste nazio bat bezala. Jarritz, Euskal Herria 2022 urriaren 23 Euskal Pilota Selekzioa kolektiboa, mundiala bai, Euskal Herria ere bai, inposaketarik ez, ofizialtasuna. Aldarrikatzen dena da, azken batean norberak, norbere selekzioarekin jokatu alizatea, azken batean, gurea den kirol honetan bintzat, eta gurea den herriaren izenean bintzat liatu alizatea, eta gaur egun ez dago tamalea esalako aukerarik, eta hori da berez aldarrikapen nagusia hori da. Esku dago beti instituzioen eta eragile desberdinen esku. Kontua da, horrez gain pilotariok ere gure partetik jarri behar dugula eta ez duelako balio ez beti parekoaren begian jartzea fokoa eta orduan pilotariok ere nik uste bide bat izan litekeena, daukagun aukera behintzat indarra egiteko da uko egitea, behintzat gure az den selekzioarekin jokatzeari eta hori da nik zabalduko nuken deia pilotarien eta hortik aurrerakoa instituzioi dagoki. Entzun diozu beraz Ibai Zabalari, egunotan hasi da mundu mailako norgehiagoka, pilota disiplina anitzak izango dira, egunotan ikusgai eta harrigarria badirudi ere, Euskal pilotariek ezingo dute Euskal Federazioaren, Euskal Herriko Federazioarekin batera jokatu, ofizialtasunik ez dagoelako. Entzun diezue pilotariei, Jaurlaritzari nahiz gainerako erakunde publikoei tresna guztiak baliatzeko eskatu diete, atera bidea bilatzeko eta ofizialtasunari atea zabaltzeko,
Eta pilota federazioari berriz, atea ireki dizaiola eta eragozpenak jartzeari utzi. Euskal pilotariak beraz albiste, eta izue, honi jarraipen emango diogu, baina nahi izan ezkero jarraipena gaur bertan, 11 telebistan izango duzuena, izan ere, aldarrikapen hauetan ikusi duzuen pilotari batzuk ikusi izango ditugu San Fermin torneoan, Galarretatik, Hernanitik gaur ikusi izango gulako San Fermin torneoa, eta bertan izango izugu gainera. Bertan izango dira Labaka eta Barrenetxea, eta berarekin batera, Barrenetxea eta Aldabe, ez dut, zuzen esan, eta Urriza eta Labaka arituko dira, aurrez aurre, gaur, gaueko 10:00 aurrera 11 telebistan, beraz ez galdu, erremonteet gaua izango duzuelako gaur geurean. Eta gainerakoan, agur esan besterik ez, bihar ere hemen izango dituzue, badakizue kolpez kolpe albistegia, eguardian naiz gauean, eta ez ahaztu aplikazioan gaituzuela, Smart TV aplikazioa, sartu zaitezte, bertan aurkituko gaituzue, eta talka nahieran, zuzenean, nahi bezain beste, 11.eus/zuzenean edo kolpez kolpen, eta plataforma guztietan, Jenny López lankidea, jotak ari delako, TikToken, Instagramen, Facebooken, Twitteren, badakizue, ez gara gehiago luzatuko, hauxe beraz gaurkoz guztia, bihar gehiago, badakizue, astelehenetik ostiralera, hemen izango gaituzuela, kolpez kolpe, aio.